inanat Donostia 2006-tik sortu dan proiektu bat da, konkretuki ahotzen itsasargian kokatzen den proiektua da. Eta berez honen helburua da Europa mailatik bueno, eta hemengoak argazkilariak biltzea eta lau erresidentzia egitea. Ordun printzipioz elkartuko dira sei argazkilari, batzuk artista, batzuk argazkilari esaten diote euren buruari, eta sei hauek egingo dutena da lehenengo Donostin elkartu, hementxe egongo dira, sortzaileen gunean Tabakalera lanean, ze, bueno, residentzia maustegunetakoa da, eta orduan ondoago kalea erabiliko dute argazkia ateratzeko, baino ere euren ordenagailu eta hemengo materiala pospoko estudioak eta erabiltzeko ba, sortzaileen gunea egokia ikusten dugu. Eta gero bi joango dira Danimarkara, beste bi joango dira Txiprera eta beste bi joango dira Inglaterrara. Txipreko argazkilari bat daukagu, Arusekoa Dinamarkakoa, Inglaterrakoa eta hemengo hiru. Lau hiri ditugu, lau hiri horiek gauza antzekoak eta desberdinak izango dituzte, eta orduan egingo duguna da, artistek erabakitzen dituzten amankomuneko gauza horiek irudien bitartez adierazi eta argazkiak atera. Bi helburu daude azkenean lau hirietako argazki seriak ateratzea, eta nolabait ere euren artean nolabaiteko konbibentzia, elkarbizitza eta sustatzea.